Sakana txikila ere, agitu giltorantia, ta euskararen dagozkitoan, horrendatzen biztaria. Ez ustekoak eskaintzen ditu, artistaren moralia. Bezarkadak nixapur gozoak, amarenak nabaria. Alatxean dak maikatzen ditu, gure hizkuntzaren argiak. Euskal kultura aberastu du, buru eskut lan egin da, hori guztia baino gehiago, ez usteko bi eman da. Ez berezatu da begeiena, eman duena bera da. Nafarroa oineten partetik, eskertzen ditugu jada. Bere xumeta txonean txune, dugu joxerra monan da. Sortu dira pare-pare, aldaren bezarkada obrari, emandako maitasunen. Zure isipeko tinkotasuna, gora ipatzea helburua, asko emanda gutxi askatu, asko dugun teskidua. Eskertzen ditu, egin duzun lan prestua, hortan nahi dugu izan zaitezen, gugatik zorionua. Amaitzeko eskerrak eman nahi dizkigu alde batetik babeslei. Kutxa, Diario Noticias, Nafarroko Kutxa, Etxarriko Udala, Altsasuko Udala, Iruñeko Udala eta Kilometroa Festa. Eta bestetik, arte erakusketa batzordeari laguntza eman dioten orori eta bereziki Josu Reparo, hasieratik emandako aholkuengatik eta antolaketan bide lagun izateagatik. Carlos Catalán, erakusketa antolatzen laguntzagatik. Ester Garmendia, katalogorako argazkiak egiteagatik. Jesus Rodríguez, Jose Ramon Andaren lanaren argazki erreportajea egiteagatik. Olaz Aldasoro eta Itxaso Albarratin, gure ikasle bilak, katalogoa diseinatzeagatik. Maribia Azkaia, arte aditua, bere laguntza teknikoagatik, eta gauzak txukun nola egiten diren erakusteagatik. Faustino Aizkorbe artista, gaur goizeko prentsaurrekoan parte hartzeagatik. Mila esker guztiei. Beraz, artea oinez 0 bederatzi erakusketa irekia dago.